Urki kaleko 17. zenbakian egin zituen ertzaintzak lehen atxiloketak. Hemen kale honetan bera jarraituko bagenu, 100 metro ingurura, Ubitxa kalean, beste 2 pertsona atxilotu zituzten. Ertzainak eta zaudenan, baina ez nuen jakin zezan. Nire emaztia denda dauka eta beti ardura hori badaukasun, orduan kasu hontan barruan baldin badaoz, guretako herrientzako hobe. Urki kalean dagoen taberna honetan ere jasan dituzu lapurretak, ezta? Hace un mes así 2 veces entraron. Eso se abrieron la máquina de tabaco y la máquina de tragaperras. Gainera elitza batian bai, txamponak eta guztizen amandabe ez. Dendariek ez dute gure kameren aurrean aitorpenik egin nahi izan ere aitortu digute beraien ohiko kontsumitzaileak direla eta uste dute laizter geratuko direla berriro kalean eta berriro beraien dendetara itzuliko direla. Eibarri zen da oso herri lasaile. Gabien tranquil ibiltze ginen kalien. Eta jendea bildurra du, eta orduan jakin sozial bada egin. Nolan kalietan lehengo bezala eskara ezagutzen. Azken bolada honetan entzuten dira, lapurretak eta hemen izan diela, baina nik ez dakat alako, ez nago astoratuta esaten dena. Ez naiz enteratu gaur. Hortaz lasai? Bai. Etxe azpinean esan da daukeu ez zabaltzeko atie inoire. Ez zabaltzeko zeatiken sartzeie eta etortzeie hau dala, besti dala, eta jende nauzile bizi da eta jende nauzile bizi da tokien bildurre da. Kalean 2 ikuspuntu desberdin atxiloketa hauen aurrean, alde batetik jendea lasaiago dago ustezko lapurrak gartzelan daudelako, baina beste alde batetik oraindik kezka ere nagusi da. Zenbat denbora igarokote duten kartzelan eta itzulikote dira berriro ustezko lapurrak.